Goiz hasi da eguna Zea Maiz taldeko kideentzat. Aprobetxau dugu pizkatxua goizago etortzea zerbait hartzeko sartu baino lehen, eta gero, hori, altajo. Naiz eta disko bat kanpoan izten dozun, beti normalean jendeak hartzen duen meti bat, eta nahi du zabaldu eta horrela. Zea Maizek estan propioa du aurten lehenengo aldiz. Produzitu egiten dugu ia dano gure diskoak, azken baten grabaketak guk ordaintzen ditugu. Urrengoko pausua falta zeitzaiguna, bazkenean da San Durangon izatea gure lekua, ez? Uniforme berezia, farmazia, botika moduko bat eta montatu dugu hemen Durangorako. CSAtek taldeak ere autoekoizpenaren aldeko apustua egin du. Lehen gurtia dagoela gure estanata montatzen dugula. Pixka bat hasi aurretik beldur pixka genuen aberre jendeak nola hartuko zuen, eta egia esan oso pozik. Euren botika honetan denetarek egin behar dute, diskoak txukundu, publikoarekin hitz egin, diskoak sinatu. Jendeak eskatzen du edo bere seme-alabentzako edo beretzako, sinatzea dedikatoria. Azkenian hemen egonda ez, aukera egonda. Aukera polita azoka barrutik bizitzeko.